Leire Vargas Nieto Durangon jaio zen 2002ko urtarrilaren 2an. Ama ondarrutar euskalduna eta aita malagar erdalduna izaki, etxean bertan bizi izan du diglosi egoera eta hori dela eta betidanik datorkio elebiduntasuna. Horre bultzatuta ala ez, aspalditik dauka hizkuntzarekiko eta hizkuntzekiko zaletasuna. Eta gaur egun, itzulpengintza eta interpretazioko graduko 2. maila egiten ari da Euskal Herriko Unibertsitatean. Hortaz, gaur egun, Gasteiz eta Durango artean bizi dela esan daiteke. Itzulpen lan solte batzuk argitaratu ditu, horrekin lotuta. Batik bat Raymond Carverren eta Sally Rooneyren narrazio bana, zeinak armiarma.eusen baitaude eskuragarri. Gurasoak ere irakurzaleak ditu, eta beraz, etxean eskura izan ditu askotariko literaturlanak. Horren ondorioz, ia betidanikoa da harekiko duen lotura, baietaren bidezko sorkuntzarekikoa ere. Poesia, fikzioa, prosa, egunerokoak, denetarik idatzi izan du, eta zenbait narrazio labur eta poema argitaratu ditu lehiaketen eta aldizkarien bidez. Irun hirian saritutako Dena ametsa den irudipena du, bestalde, lehenengo poesia liburua osoa. Bertsolaritzarekin ere badu harremana. Duela urte batzuk, hasi zen bertso eskolan eta zenbait plazatan abestu du. Gaur egun, ERR bertso emanaldia berezia prestatzen diardu, zeina 2022ko urtarrilean jarriko baita martxan, Haize Arana, Ane Ruskitze eta Oiana Aranarekin batera. Poesiarekiko gaitasuna ez da galtzen, poetak ez dira hiltzen. Poesia, eskutik eskura, belaunaldiz belaunaldi, igarotzen den elementu magiko eta krudel hori da. Zorionak, Leire. Zuek guztiokin, Olerki Euskaraz kategoriaren irabazlea Leire Vargas Nieto. Roman Uhartek, Oskarbi Literatura Elkartearen kide ematen dio saria. Bere lanaren argitalpena luzatuko dio, lorpen handienaren simboloa, den ametsa den irudipena. Eskerrik asko guzti hori eta Gabon. Asegura nuke lehenengo eta behin eskertzen Irun hiria eta Kutxa Kultur ekitaldi ederrau antolatzearren eta baita ere apustua egitearren literaturaren alde eta bereziki euskarazko literaturaren alde. Egia esan, sari hau jaso izanaren berri heldu zitzaidanean, nahiko egoera zalantzazkoan nengoen literaturarekin eta nire idazletasunarekin ez nekien ea benetan banengoen mundu horretan zerbait egiteko moduan edo ez, eta bultzada gisa jaso dut saria, beraz eskerrik asko epaimahaiari aukera hau ematearren, ez? Eta bestalde eskerrik asko zalantza une guzti horietan zehar nirekin egon zareten hoi, eskerrik asko nire familiari eta lagunei gaur nirekin etorri zareten hoi, eta baita ere eskerrak lan honen bidelagun izan zareten hoi, eta oraindik ukigarria ezenean ere zuen eskutatik pasaden jende guzti horri, Oianari, Mireni, Martini, Helenari, Gidorri, eta bereziki eskertu gura nioke nire amari, zeina hor dagoen eta seguruenik Salvadorren eriotzean lehenengo notetatik negarrez egongo baita. Eta bereziki eskaini gura nioke hau, Dena ametsa den irudipena nik bizi dut realitatea distantzia batetik ikustea bezala,
urrunduta sentitzea bezala eta egoera nahiko zaurgarri eta ilun eta hotz batean egotea gisa, eta beraz eskaini gura nioke inoiz egoera horretan sentitu den orori eta honekin ikusarazi hortik atera litezkela gauza ederrak ere eta atera daitekela norbera. Eskerrik asko. Roman Uhartek 15.000 euroko txekea helarazten dio Leire Vargas Nietori sariaren ikurrarekin batera. Eskerrik asko eta zorionak beste behin. Mila esker.